Inés! Inés! Inés, esnatu. Inés, esnatu, mesedez. Lasai, ondo jarriko zara maitea. Ondo dago. Zintzara hilaitu. Inés. Nire bizitza osoan inorrez bezala maite zaitu. Zara hilko. Lasai, ondo dago. Gure umea da, Germán. Nik ere maite zaitu. Kaixo? Zer modu da nire bizarrak. Oparitxo bana ekarri dizuet. Ze detalle. Hau zuretzat, amatxo? Eta hau, gure txikiarentzat. Eskerrik asko. Zorgarek. Egin hori barretxo bat aitatxori. Unai? Unai? Zuk nahi baduzu noski. Eskerrik asko. Zen badu zaude, induzu lokuluskarik? Ez, asko ez. Baina ondo nago. Eta oso pozik. Baita nire. Eta Unai ere ondo nago. Hori da importantena. Beldur nintzen, epel mantentzea lortuko ez duten nuen. Betiko galdu zituzte dala uste nuen. Zingo nuen jasan, nahiago hil. Lasai. Bukatu da dena. Oso ausarta izan zara. Zeu bakarrik izan duzu. Sekulako beldurra pasatu nuen. Bizi egin behar du esaten nion behin da berriz neure buruari. Jainkoak bakarrik dakizen bat errezatu dudan. Germán, sentitzen dut. Esan egin behar nizun... Hori da bana. Horrein etorkizuna eraiki behar du. Gure etorkizuna.